Bidaiako aurrezkuntzan, aspalditik lantzen ari gara Ulermen proiektuak. Ulermen proiektu hauetan adimen ezberdinak lantzen dira eta proiektu ezberdinak eramaten dira aurrera. Eta lehen hezkuntzan ere, arazo egoerak erabiltzen ditugu. Nun ikasleei ematen zaien erronka bat, desafio bat, eta beraiek taldeka, kooperatiboki, horri pixka bat erantzun bat bilatu behar diote. Beti ere, kompetentzietan oinarrituta. Egiptoko proiektua oso dibertigarria izan duzen zergaitik. Ikasi genuen hobeto lan egiten, hobeto irakurtzen eta idazten, eta beraiek nola jazten ziren. Ere egin genuen Txinako proiektu bat, ikasi genuela informazioa, ere bai nola idazten zuten, nola jazten ziren. DBH-en azken urteotan hainbat proiektu sortu ditugu ikastetxean, bertan, eta horretaz aparte, Erasmus Plus-eren barruan, Portugal, Errumania eta Polonia eta gure artean diseinatuta ditugu 12 proiektu. 12 proiektu gauzatuko diena DBH guztian zer. Nire lehenengo proiektua hau izan zen, da orain dela 5 urte genuen, da erabili genuen gehien bat talderan eta hola asko ikasi genuen. Eta bueno, handikan aurreare bai talde hainbeste proiektu asko inditeu, baina nire gehiena gustatzen zaitena izan da zientzia azokarena, Elhuyarren. Han ikasi genituen adibidez erabiltzen teknologian eta hainbat esparru ikusi genituen, da gero horiek erabili genituen eta junginan Bilboa, eta Bilbon erakutsi genituen gure proiektu horiek eta asko aberastu ginen esplikatzeko garaian eta kanpoko jendiakin. Bueno, nahi asko gustatu zitzaidan anistasun koloreen proiektua, 16 lurralde ezberdinetako kultura, geografia, plater tipikoak, landaredia eta dantzak ikasi genituen. Eta aukera politia iritzu zitzaiten kultura ezberdinak ikasteko dezagun. Magala ikastetxean nahi ditugu ikasle aktiboak izatea, ez da? Zer nahi dugu? Nahi dugu lanean aritzea, planifikatzen ikastea, antolatzen eta gauzak aurrea ematen jakitea. Era berean nahi duguna da bermatu ikasle guztiek parte hartzea. Bai? Eta hori guztia lotu ahal izateko ikaskuntza kooperatiboa dugu, talde kooperatibotan kokatuta ditugu, baieztatuta dugulako ikasleak elkarri lagunduz gehiago ikasten dutela. Bai, beraiek ikasten laguntza behar duten ikasle horiek eta baita ere laguntza ematen ari dien ikasle horiek. Horrela lan egitearen abantaila nagusia netzat izan da nire taldekideen lan egiteko era desberdinak eta ikusituta asko lagundu diate gehoni lanerako orduan. Eta horretaz gain, nola gela desberdinetan da ibiltzen ginean, gai lan desberdinak eginez, netzat klaseak etzean hain aspergarri egiten. Nire bai bastante iruditzen zitzaidan irakasleak eta ez zeudela zure gainean, da horrek ematen zizun planifikatzeko eta gauzak. Denak gai berdinan inguruan bilatzen hartu ordez, talde bat utzaidanean gauza bat iburuz bilatzen gauza gehi ikastik duzula. Bai, azkenean ez dira klase normala. Klaseetan beti teoria ematen duzu, baina proiektuetan da nola ze libreago. Zergatik zure taldean, adibidez, ordenagailuekin, drefengatik gauza asko egiten dituzu. Eta Magalen egiten dugun apostu hau, hemen badauka oinarri bat. Eta oinarri hori da hezkuntza kurrikuluma. Bertan, betiko edukiak egoteaz gain, agertzen dira sormena, pentsamendu kritikoa, ekimena, eta elkarbizitza bezalako hitzak. Badakizu zerbaiteko azken egiten baduzu eta ez baduzu ulertzen zure taldekideak beti daude prest laguntzeko. Irakasleak beti modu, beste modu batera azaltzen digu eta hautzen digu libreago egiten gauzak. Gero, ordenagailuak izatea oso lagungarria da. Dauka ona proiektu bat egitea lana egiterakoan ezera laspertzen lan normaletan bezala. Ze da beste modu desberdin bat, ze Chromebooketan begiak iratzen duzu informazioa, taldeka,
eta beste modu batera ikasten duzu.